hemen gaur egingo dugu azkenengo hitzaldia, gure Euskararen aldeko zikloan egin ditugun hitzaldi guztietatik azkenengoa, eta euskal kultura tradizionalaren buruz izango da gaurko hitzaldia. Programan pentsatu genituen entetatik ezin zinera etorri, eta Zubirutarrak ez dira agertu, eta hemen daukaguzenak dira 4 bastandar eta beste bizkaitar bat. Handik ezkerretik hasita, Felix Iriarte, atabalaria, Javier Larralde, dantzaria izan dagoa behintzat, Mauricio Elizalde, txistularia, Mariano Izeta, dantzaria eta idazlea ere bai, eta Alejandro Aldekoa, bizkaitarra, berriztarra, txistularia eta dantza maisua. Bueno, hemen dantza gehien bat euskal dantzetaz mintzatuko gara, eta horretaz, banan bakoitzak hasi dezala bere egoera edo behintzat bere aurkezpena, nola hasi izan dantzan ikasten edo behintzat edo txisto joten ikasten edo musika ikasten, eta gero hortik aparte behintzat aurkezpen hori egin da gero, dantzetaz mintzatuko gara eta zuetanok partatuko duzue galdera batzuk eginaz bakoitzari euren herriko edo euren herri inguruetako dantzetaz mintzatuaz. Da, esan bezala, hasi daitela ezkerretik Felix Iriarte, zuzera hor lehena, eta nola hasi zinen dantzatzen eta atagola jotzen eta horretaz pizka bat pentsatu. Bueno, gabon bat denei, eta nire dantzetan enaiz aizan, bakarrik atabala jotzen badamaia haunitz urte, naiz Maurizioekin eta naiz Javierrekin. Eta nik nire afizioa tiki-tikitik hasi zaitan atabalerako. Eta gaztean itzen, nik ideiara edo nahikoa banauken atabala jutzu, baino, erran berdena, enen atabalik ere tikitek. Ez nauka. Baina, nonbaitik ez zerbait nahi nuen eta atabalik ez nuen, baina atabalanik hartatu iten dituen. Edo kadira iskin betean, edo kajon batean, edo plater batean, harpatzen nuen guzietan. Hortxete piteka hasi nintzen, eta gero, lehen da biziko, Maurizioekin ere bai, aizen nintzen, aizinan ere, baina, hola, erteko herri betean, fijo, erteko kontratago izateko, Javierrekin, aizen nintzen, Amaior deitzen den herri betean, 7 urtez jo gino elgarrekin zuen be. Eta, hango alkateak, da, erantzakun, beno, zuek, aitzineko txistuleri ja gelditzen ziren bat erantzakun, bueno, horai zuek bia izen Amaiorko txistularetan, nik erran nion. Uni erran nazionek uste nik erran nion. Nola behar, nizut atabalik ite. Bueno, atabala karriko dugu non baitik ere. Han, bazen bertze atabalari baten, atabal zagar bat, eta Antonio, zuen izena berak. Eta Miguel Torena, Michelena. Bueno, alkatek garrizatan atabal hura, atabal zahar hura. Eta karamba, nire nintzen gehiagi kontente atabala egin zen butela zen arras, eta erran nio, bueno, eta atabal hau ez daiteke hobeki eta konpondu, bai nola eta sokok denak endu, eta mariposak tuerka batzukein, pagatu, eta hobeki hil direike. Hoi herri egiten badu, jak eta baietz. Hor guazi, baina, hoi erran dutena elkarren gineltzen, eta nik nahi nuen nirea, nire atabal bat. Eta nire laun bate bat zuen, gerra denboran, nonbait herrien batean harpatute karri, eta laun bat, kaja baita. Ari erosi nion, eta orduen, aretxekin hasi ginen, eta 7 urtez elkarrekin ibilizen ginen. Eta, gero, nik nezaken segitu herrietan, nire kanpoan lanian nahi nintzen, eta hola. Eta, bakarrik, herrien jotzen alnuen, eta nire aitzineko atabalarie, Maurizioekin zailena, Manuel Jaurena, hile egin zen izakoa.
Bakarrik artean, gure gaizki biltzen zen, bere estomakatik eta beti gaizki biltzen zen, eta batzutan, haren ordea, haren partea, Maurizio egiten nuen plaza. Eta gero, gizon gizago hiltzen, eta linko artezala zeruen. Eta torri zaiten herriko alkatea, nola, ara epazuen hiltzen tamborrero horrek, hilua bat, tamborrero una da, Balkarlo zen bizita. Eta bueno, arek, nahi zuela herriko plaza. Orden herrien ja, herriko fijo izaten zen txistuleria eta tabalari. Eta nahi zuela herriko plaza. Ja nik nahi nuen. Zeren aitzinean nik laguntzen nuen bestea, eta ja nik nahi nuen sartu. Eta Andrea gana zaten, bueno, zein bizut, bueno, zuk zein bizut, bueno, sartzaiteo. Sartu nintzen, bakarrik errantzata alkatean. Horai, behar du bazarre batein herrien, batek plaza nahi du. Eta zuk lagundu zu bestia, eta ja, zein beristen duen herriek. Eta herrien ibe esin ninduen, ja, beste, hau nitzu urtez, oita mortu baino, Ibar oita most, Maurizio eta biek herri-zerri, eta xoko-xoko horri biliara. Eta jonten. Eta gaur uste kabean galdakan okorez hemen izenera. Eta pozaz gaina, pozaz. Ia, Javier, Ferran. Bueno, nire asmenta berriz izan zen, bederatzi urte nituela nintzen Elizeko kantak ikisten, eta Elizeko kantari izan nintzen 15 urteak hartio. Eta orduen, emazte adinetako batek erakutsi zauten solfeo pixka bat. Eta denboreketan nola herrietako apaizeak, errotorak eta hok bazauketen txistuekin beren lopidia, oitzan naiz txistuen nola erregalatu zauten. Eta nik aitetxi, aitona, nola esaten dizuen zuek, beti ere txistuleri izenan men. Gero, hoi bazakien herriko errotorak nola txistuleri zen, eta beti ekarri zauten txistue, nuen solfeo pixkarekin hasi nintzen pixker ikesten. Gero, handik urte batzuen buruen eskolan izan ginen beste maixuet, eta harek ere solfeoko lezionia ematen zituen, eta harekin pixket gehiago ikesin nuen solfeoa, txistu ere segitzen nuen jotzen. Gero, urte batzuk geroago, beste maiztruetan gana, Beobide, Feliciano de Beobide kaso entzutia baduze, harekin ibilitzen eta harekin ikesin nuen gehiago. Txistu eta klarinetia jotzen. Gero, unek erranduen bezala, 18 urte nituela, 1900 uste dut, 58 izan zen, hasi ginenak eta 13 biek jotzen, han kontrata bat egin nuen biek. Ja horren herrietan txistuleria fijoa izaten zen, urte guziko. Eta iondero jotzen ginen, txistue. Eta 55 eta beti 7 urtez jo ginen, zuk errandu bezala, 7 urtez jo ginen 13. Gero, bizi ere nola neketan egiten ginen, soste txarrez eta pixkeat jende pobreak ginen, eta pentsatu nuen Ameriketara gatia. Aiteta hiltzezkiten, seme bakarra nintzen, eta han pastu nintzen 5 urte. Gero handik etorriz goztik, berriz ere txistuekin segitizan dut, beste 6 urte, uste dute 1903 batean, tik eta 7 Elizondon izan nintzen txistulari, osea, kontrata bat inik orduen ere Elizondon. Eta gero, Maurizio egin, hauniz lekuten biek, bestaldik Maurizio getzale gaten al edo beste noapeitere ganbehartzuelaik, igortzen zauten eri. Gero biek hauniz lekuten jo du, eta gero dantzari talde bat ere plantatu ginen, bien artean gainera, eta harekin herri haunitzetan ibilnez, Bizkai aldean, haunitze herriten, eta Gipuzkoa eta Naparra, eta beste aldea iparraldean ere bai, haunitze. Eta holaxe, eta oinore jarri egitzen du. Holaxe, izan da gure txistu inafera. Maurizio, gure txanda. Agur deneri, jainkoak gaun omana. Une Javierrek esan duena, dik esango dut.
hau gaztetik hasi zen. Nire gaztetik hasi nintzen. Hoai dela, 62 urte lehenengo txistua jo nuna nik. Gure herriko plazan, Arizkungo plaza. Otsailaren 11. Eta nik 11 urte nipen ordu. Eskerrak nire itazenaren. Arek eagutsi izan zian, eta ez erakutsi bakarrik. Baite, eutxite sujetatore bai egin nindunak. Nire aizetasunen gaztetik hilgo mentzan, nire aitezanak. Bera txistu lebeitzen, behak esatatu ma. Seme jarritu edi, segitzak. Bueno, asinen segitzen, nik izen zituela 2 maizu, nik izen iten 3. Balen abizekoa, Arizkunen jotzen zuen, organo jotzen zuen, Don Benito Irurita. Hango bigarren apaiz bezala. Bartzelonako obispo zenaren Manuel Irurita delakorren anaia zen ure. Bueno, arekela segin nintzen, gero ure joan zen, kanonikoak antzen, bera anaera eman zuen Bartzelonara. Gero gelditu zen, ure gerranduena beste maizu bat, Arizkunen, Don Jesus Jiménez, Nafarroka. Areke, eakusi ziren. Gero beste bat izen nuen, gure ere, ja, Errepubliko, bueno, diot, eta Espainiako gerra demonak, gure alde egin zuen, Arizkundik, horrak antzen Republika Andorra ditzen denera. Han abitu zen jakizon gure. Gero, gelditu zen beste organista bat, erratzuko organista, aipatu eta famatua. Hemen kasualki hil izaten maite, arriba eta jo ditzen dena. Ba, arekin atzenekoa. 2 klabe ikesin ditu, klabe de sol eta klabe de fa. Gero, neuruken saiatuz, gero urtea pasa, herri betera, bestera, beti jarraituz, unekin zabait urte, feriziekin bertzeko urteko arabiak. 2 urte, oraxek joan dira, ora ja, txistu utziute ja. Ez dute algaz balio. Egin ditut, 416 estai, bodaz deitzen dira. 42 meza berri, apaizainak. Hoi, aspaldion ez bat ere zekin. Aspaldion bat ere. Gero, aparte, herriak, nola bat eginten, nola bestekin, urtean 20 herri. Eta herri bakoitzan, 400 gutxinez. Eta lehen da biziko aldien gu herritara. Txistu gozera ateatzen ginenek, eguneko 10 peseta, 300-teko, 20 peseta, eta 300-teko, 10 peseta, eta mesperoa lauerna mesperoa almezen, 35 peseta. Zazpiduruken, etxera, atzera. Ez hau bezala automoietar, oinez, makina kilometro ibildiek bai, zuten gara. Ala zere oino jarraitzen gara. Eta horrein, hemen postu zeretni, zueri hemen ikustiaz. Makina viaje badenik Bilbao aurre egin ere bai. Grupo dantzarikin, eta beste apartere bai, beste gisa, ibilek zeten gara. Sekulen ez dut urrikiri penek izen. Eta horrein postutzen ez, hemen zuen erdiunten hemen galdakon ikustiaz. Zoionak zueri, eta mile bizkara. Gainera Bizkaiai badu zor bat handia dio. Basaurin, eri arroaina mekiaren zaguten, Maurizioiten ere omenaldi bat ederra. Horrengatik hoi, sekulen aztu ez daiteken gauze da, betiko barnean dago omenaldi bat handien zaguten. Nik ere zerbait erran beharta hasiko naiz. Zera, nik beti izan dut txiki-txikitatik, beti izan dut zaletasun bat eta dantzerako eta hezkuntzarako eta zaletasun bat txiki-txikitik. Eta nik mutildantzak nola ikusi dituen, Elizondon, lehenagotik, beti mutildantzak aintzinatik heldu dira, aspalditik heldu dira. Eta lehenagoko denboretan baziren, herri guztietan baziren txistulariak. Denetan, Elizondon, Arizkunen, Iruritan eta leku guztietan txistulariak. Eta gure aintzinako txistulariak ziren, hor bazen bat Vicente Perotxena bat zen, gu txiki-txikiak ginelarik, gu ez du hori ongi ezagutu. Eta gero gu aurra ginelaik bazen beste bat, eta hori Ola Etxea zen. Eta hori ziren Elizondoko txistulariak, eta Elizondon, eta beste herrietan bezala, beti igendero izaten zen soinue. Igendero, soinue. Eta soinue, eta bandera, txistu soinuan, eta jotak, eta porosaldak, eta dantzatzen zirenak, eta gero jotzen zen mutildantza, beti. Ja, soinua amaitzen zelaik, eta akitzen zelaik,
Eta han, ala hasi ginen, gure baitatik, eta lerroan eta han paratuan denen gibeletik, atzetik, eta ale. Baginuen gero maixu bat baginuen oso ona mutil dantzarako. Bazen eta Elizondon bat, eta Remigio Lizasoain. Gure zen lehenoko dantzari zaharretak eta arek eta erakusi zituen hango mutil guziek eta mutil dantzak. Eta gero horren ikasle bat bazen Tomas Garaioa. Eta Tomas Garaioak horrek erakusi zigun guri mutil dantzan. Eta gu, 12 urte horan egin gintuen, eta hasi ginen, eta ordutik, eta hasi ginen mutil dantzan. Bakizu, mutil dantzak ez dire, bat bakarrik mutil dantzak bat dire, 15-16 eta klase, mota. Eta denak dituzte beren izenak eta denak. Guk ikasi ginen handik, lehenbiziko mutil dantzak erresenak, eta ikasi gintuen, eta denek eta bilantziko, 3 puntokoa, Xoxoarena, Txerri Begi, eta Aina Xume, horiek erresenak dire, eta 7 jauzi, horiek ikasi gintuen. Eta hola zen, gendero, eta hola zen, eta horrek urte hauniz, ja, 12 urte nituelaik. Eta gero, beti jarraitu dugu, beti zaletasun hortan. Eta gero, hasi zen gero gerra ondoan, ja mutilantzak ja hasi ziren indar pixke bat galtzen. Eta ja indar pixke bat galdu zuten mutilantzak, eta gero, ja hasi ziren, hola herriko jaun bezuk eta bazen Manolo Arburua, denak zautu duzen Manolo Arburua nortzen. Eta arek eta zuen zaletasun handia eta mutilantzerako eta gero, hori ayuntamentuak edo bailekoetxeak edo udalak eta ordainduta, eta ordaindu zen zerbait ere, eta klase batzuk eta ikasketa batzuk eman behar zirela. Eta torri ziren, hau Maurizio eta bere aita, Antonio. Honen aita zen, Zierri, ondia eta horrek ikasi zituen lehenoko aitzinako txistulari zarrengatik ikasi zituen lehenoko mutilantza guztiak denak bildu zituzten, hori eta Jose Telletxea ziren. Eta etorri ziren, gero ondoan 43an zen, hori zen naiz, Maurizio eta bere aita. Eta etorri ziren Elizondora, eta hastian 2 aldiz edola, eta venga mutilantzak, eta ikasi gintuen mutilantza guztiek, 15 mutilantzak. Eta ordutik eta Maurizio etorri zen, eta urtero, ez Elizondon bakarrik, eta Maurizio ibili da, herri guztietan ibili da Maurizio. Herri guztietan, eta hori bestak baino pixka galentziot, ikaten zen herrietara, eta mutilantzak erakustera. Eta biharrik Maurizio erakusi bada ikasi ditugu guk mutilantza guztia, bere aita eta gero Maurizio, orai arte. Eta mutilantzan ari naitzela, baitu, 60 urte bai, mutilantzaren naitzela, bai, 60 urte, eta bai, aixa, bai. Eta gainera ni ibili naiz eta dantzari taldetan, Arizko dungo dantzari taldeak eta orai berriki, ez da demora, Basaurin ere ibilia naiz ni dantzan, Basaurin ere bai. Arizkungo dantzari taldeakin, eta hola osotu ginuen eta dantzari talde bat, eta hori ibilia gara batea eta bertzera eta herri haunizetan, herri askotan ibili gara gu, Bizkaian eta Gipuzkoan eta Nafarroan ere bai, eta iparraldean. Eta hola zen, eta beti, eta bestetan, Santiotan, Elizondoko bestak Santiotan dira, eta han beti izaten dire gero mutilantza 4 egunetan, eta hor, aritzen ez ni beti mutilantzan, aurten ere bai, egin ditu mutilantza, eta torren urtean jainkoak nahi du, ere segitiko dugu mutilantzak, eta gure indarrak irauten duten arte, segituko dugu mutilantzan. Eta hori xe da, pixka goiti behiti nire gauza nola gertatu den, eta nire zaletasunak ere agertu ditut, eta beti mutilantzaren alde, eta gu bitzigaren arte, hemen gaude gu lauok eta mutilantza eta iraunazi dugunek. Biharrik ok eta lan hauniz egiten dute ok mutilantzagatik. Ni dantzatu eta ok soime jo. Eta hola zen. Beti ere nire gauzak agertu ditut, eta orai bertze baten txanda. Alejandro, Bizkaitarra. Bai. Ia. Mani bereztara, hemen bata batzuk ezaltuko labie. Da lehenengotaz, txistu maianekin gozua eta gero dantzari maia. 1992an, 98 urte, jaialdi bat ozan berezen, da, han jaialdien ekarri bene ibarti txistulari bat, bastante famatu da horman zan txistua jozen, Leon Gazpio. Da, nera eta difuntuari eta bere lagunari guztabiako ez jotzo. Hanek ordurako, 3 urte lehenago, 9 urterako,
Bizkaiko dantza, berrezko Durangezeko dantzari dantza terregelak kezta nenguen. Nareko zagilek edo medikoek, nera itan lagunek zautzenean, hori da txistu jo. Ziaitik ez dutzak erakusten horreri. Horreko idu honanko jo, dantzan ondek jo. Dala ze, galdetu edo pregunta hotzen, txistulariari, aberreako txostin da. Solfeo badeukata, Milanen. Solfeo notari penekienik. Solfeo barik ez ikesi. Bueno, baina zuan komentuan berrezen, meseda iztuan, euen gure familiako lagun apaisa, do Modesto Arana, gero Bilbon behorro zan direktore, famatue, profesorie organo eta pianokoa zan. Darize zautzien da, baietz, erakutsu guztala Solfeoa. Ala txasen nintzen egunero, haregana, nire etxetik urrian zion. Bila betera, Eibarrera, hastia mentxuste ekerzen, horregana, Leon Laspirregana. Hala zitzen zen, hasiera. Gero, urte betera, handik urte betera, 13 urte nenzukazela, 1913an, dantzari talde bat gertau zanan, herritzen behon dantzarie, osak herriko txistulari beti eukidau berri zen, dantzari taldie. Lehenin goiz, plazan, 13 urte neukazela harizit taldeari jonon zan ermita batian, dantzari dantza erregelak eta gero fandango harinaren jabar. Eta gero arrezkeo hor nabil, batian da bestian, txistu mailan. Gero dantzari mailan, esan doa modu beratzi urterako ikezitzen euskan, erregelak eta dantzari dantza, nera aita gandik kezta. Ze berri zen, agertzen da dokumentu bat, 1913an, 15an, dantzari taldeari, hemen deuska gainera dokumentua argazki jakin, esaten 1915an nola pagabotzen dantzarieri jaietan 158 herrien. Oseak ordutik, behintzak gutxire dantzak egiten dabe berezen. Dan inguruan da, Durangezagoa. Da, orduan arek aitak niri erakutsistan dantzari, dantza, erregelak eta dantzari dantza. Dantzari dantzie, kizik inoan gazte batzuek, errekutxustulaetatik aparte, geuk abestu, herri batzere guzti eta batzere gehienan zelan zan, bat abestiak aitak semiari, semiak semiri, hola jatorritik ikasten zan dantza bat ez be. Alaintzek, oin 40 urte, etorri eta zen, 8 muti, neure barri joan, abre erakutsiko notzien dantzari dantza. Bueno, da egia da, San Cristobal egune, Julio Namarra. Nahi zeben, handik hilebete justora zalarotze egunean, hauzunan dantzan egiti eurak. Dalantzek 17 egunien, terape baltzituta, ensaioak egiten, erakutsi notzien, dantzari dantzalzue, aurruzko terregelak, hauin 40 urte. Hoi da lehenengo taldea. Hala entzei, gero areke txiozen beste talde bat, oin 3. taldea eduket, 18 eta 10 bitartekoak. Hortze bili izan naiz erakusketak egiten, baina ustez behintzat, duraita handik kasi, da lehena egiten zan, moduan, erakustera behintzat taldala. Hormotxian, hori zizendan ere, erakusketi edo. Eskerrik asko. Oin nioke, galderei badeko, gehiago, zer jakiteko. Bat ematek zeu zer galdetu nahi badago, libre dago, ez dago ezer ofizialik emendik aurrera. Erantzuteko eta danerako.
Erreminta barik. Erreminta gabitu zala, baina uste txisto bat gazula. Bai, Bai, ordu, eta kutxan oso. Bai, kila hor da juzela. A ver, Erreminta etorri. zure atzetik bado bat tomatek Bai. Badaukat seme bat. Zaharrena, orai oite zazpi urtetu. Eta ez du, atratzen da kanpora jotzerare, Javierekin ere atratzen da behin baino jotan. Eta bere semea egin ere ez taietan, eta bai, badaukat. Eta bestea badaukat, beste semea, biharrena, oi alferra da. Are bado izetasune, bazak. Ba. Bai, hortarako alferra da. Eta aizetasune badu, eta degarri hona du baina. Eta ertzat, bueno, eta aizetasune badu, eta zertaz ez duk, seitu nahi eta morrek emizien. Bai, gaurtik eitzin edo bihirtik hasi bihot orduet, pentsaioetan. Ja badatzei 2 urte eta ordu ez taileatu benik. Ez da, gero bertze gaztena, orai 22 urte eta ez da gizeinen duen. Orai hartu duguen, behar duela bateria ikasi. Baduke, bateria badu, erosi eta dena. Eta badu, entzuten beren arteko, gazteri talde batek, eta entzuten soziedade bateko, ja, musika bat ederra. Eta gure karria etxeata, gure batute, haitzen da. Ez dakit, zeiten du baina, iduridu horreia hasi dela nahiko politia, no? Ez dakit zeinen duen. Beti, gure iruerna, bai. Zaharrena ebiltzen da, atratzen da, jotzen du kanpoan eta barazetan, eta haro, ez da hientan, eta jotzen da. Bai. Balda, Mariano, dokumenturik Baztango dantzari buruz noiztik datozen edo? Ez da dokumenturik, inork ez daki nondik datorren eta gure dantza. Mendez mende iraun duena. Zate, gure txistulariak, Maurizioren aita, eta ikasi zuten lehenagoko aintzinako txistularietaik, eta hoietaik mendez mende iraun du. Baina, hola, idatzirik ez dago inone dokumentuk eta hola. Lehenago, dantzak bazirela, bai. Baina, dokumenturik ez. Horrek iraundu hola, gure dantzak eta beste dantzak bezala hola iraundute. Mendez mende, gizaldiz gizaldi, mendez mende iraundu. Eta, baina bat ere dokumentuik gabe. Bai, baina dantzatzen zela noiztik agertzen da dokumentu ematen edo, inoiz agertzen da? nik esan etzakenan gutxinez 200 urte bedere bai. Hau sortu, jaio zelakoa, Baztanen, lehenko txistule zarrak esaten zuten, ni aitezena, 200 urte bedere bai, que son 200 años. Gauztik ja, eutxinde bat zaindu inde. Horre, zerak... Guain dela 100 Anibale Kanpe mendiak negu... 103 urte, ni jarri nioen pentagraman deitzen dena musiken. Nire aitezenak erakutsi. Bera jotzen zu, nik ikasi, baino musiken ezarritet zauden. Eta nien naun konforme. Hau norbetek jarri berdi, piteka, hasi, guai dena kompleto dira. Guai Marianok esan dune, mutil dantzak ize bat dire, 16. Gero juegosei, bailesei, juegos deitzen dena, irri dantzak 9 bat dira. Hori, hor dago artxibateo, legauzko kolegioan, eta Baztango ayuntamentu udalean, antxe dago artxibat. Baina nik idatzita. Nire etxean Marianon bidez. Bai. Gure dantza lehenagokoak duela 200 urte, nola erranduen Maurizio duela 200 urte, bai, ordutik bai, eta lehenagotik ere bai. Baina denbora batez, 1007 urtean eta lehenagoko urte haietan, eta gure dantzak eta izan ziren eta debekatuek bezala, prohibituek debekatuek eta zera eliz gizonak eta ziren, lehenago eliz inkisizioneko denbora hartan eta eliz gizonak ziren dantzen kontrarioak ziren, dantzen etxaiak ziren. Eta badire, hola, zera, pastoralak eta hola, elizetan eta lehenagoko obispoak eta pastoralak eta hori dantzak kondenatzen.
eta nahi zuten errotik kendu dantza guziek, eta kontu horrek badietu 200 urte eta gehiago. Nondik datozen, nondik heldu diren dantzak, lehenagotik, jinkoak daki nondik heldu diren dantzak. Baina badaki Mauricio gano bezala, duela 200 urte bainepin bai. Horai dokumenturik eta ora ez da. Mendez mendibilidad, gainera nola txistulariek nola ikasten zuten. Lehen Antonio, Mauricio naita, eta Jose Belarriz ikasten zuten, lehenagoko txistulari zarrei eta joazi, eta Belarriz hartu, eta gero bat sorfeuik gabe, gero jo, eta dantzatu, gaina txistularek behar du dantzan ikasi. Bueno, hoi, denak badakizu, Claro, txistulariek behar dutzen txistularia eta dantzaria denbora berean. Ez duzu ikusiko baina ere txistularia eta dantzik ez dakienik. Behar du ere dantzan jakin, batez ere mutil dantzan, eta bere pausuak eta bere gauzek nola diren, eta hola. Baina zuk, Jose Mariano erranduzune, nondik datorren eta dokumenturik baden, lehenagoko dokumenturik ez. Dokumentuak dire oraikoak, lehenagotik mendez mende iraundutenak eta mendez mende ikasi duten lehenagoko txistulari zaharretai. Hoi hain bizuno kopiartu. Ez dakit dokumentua dauna ez, baina historian agertzen da euskaldunak dantzan egiten eberda, eta hain zuzen Tito Libiok dakar, anedoka oso polit bat, eta Anibal, Roma atakatzeko askotan, behekikoan beharrean, alde mentietatik, goitik, iparretik sartu zenean, bere gudarostea hemen inguruetan beho sortu eban, eta euskaldun talde bazen bai joien antza gudaroste horrekin, Anibalekin. Eta Tito Libiok kontatzen dau, euskaldunek dantzan egiten ebela, gudaroste horren batuko pate. Bai, ale izango da. Nik uste dut, hala dokumentu bat, ez da, eta karo, ez da berro urtekoa, kosme horrekoa, ez da? Bueno, dokumentu bai esak estragonenak bebai, estragonenak eta dantzari buruz Euskal Herrian dantzan egiten dela eta egiten zela ez orain, 1000 edo 2000 urte. Bueno, gudakigune da, hori dela mendiunen lehenean, oraiko dantza berak bazauden. Mendetatzen dena da, Euskal Herrian ez da ezer idatzi, orain arte. Hori da, Mauricio errandun bezala, bera izan da lehen da bizikoz musikan idatzi duena, bastango dantzen musika, partituran idatzi duena. Ordura arte beti Belarriz eta aitak semeari eta semeak bere semeari eta ez bastanen bakarrik. Leku guztietan. Baita berri zen ere, berri zen erregelak. Azken baten dokumentu hori xe, ez da, herria bera izan da. Herria izan da. Eta bakotxa beria, herria bera izan da artxiboa, Berri zen erregelak aurreko txistularik oidoz. Amezu atarazian berreun bat urtean aita zemiak, aitzonak ibiltzen dakoak eta oidoz bata bestera hartu eta ikesitza jotez ere. Nanek solfeua ikesine banien, aitak abestuta ikesine ban dantzan. Gero solfeua ikesine ban da txistua jotzeko, nire profesori, horri apaizorri, abestu nire aitak da pentagramatu zeban erregelak. Horrek erregelok agertzen die, oin, txistulari errebistetan ere. Baina horretik oidoz. Hola, sek ikesine banik lehen bizi. Eta hola, leku guztietan berdin. Dantzari dantzan, euko da bandramari taldiek, habe hola namentzu atarak aurreko ere oidoz entzun da zeuske. Baina, ekarri ostan niri Bitorizeko konservatoriotik Arana Markijak, han bilatu zebala, da partitura bat berana, itxue, Pedro Abaitua, itxue eta organizietak irtularizek. Izan dago hau jun urte. Darek idatzike, zera dantzari dantza. Pizka bat, honen badaki uste dut. Pizkate badako aldetxue. Antzerako da, baina, haze lehenkotaz zarrena aheziketara ikue. Gero agertu die batari entzun de bestiara entzun de musikalarizek, hartu soiu bateritik gero urtendakoak badire. Baina, danetaz zarrena, da originalena esaten dana, haze itzuana dago. Pizkat, desbardintxu hau, baina, haze dago. Baina, hola zen, dantzari dantzabelen hau, bat abesti ere oido zentzun de erregalak eta dena holentxe izan zen. Zarrena izan doanan izena itzuana.
Darek arana markikak konservatorioa juntzanean, baten omenaldi bat onzan beretzen musikalari bati, da akorda bako nene. Hemen dantzari dantzien musika. Eusetako da hemen konservatorioa. Hau aldekoari eruen bihotzak, arezik, hau zabaldu bideu, hemen ondat egin da honek. Da abezik karriztan, antzia dukat. Zuen gaztearoan, gazte deporan, nork etzekien dantzan? Neri? Nork etzekien? Gure gazte denboran dantzatzen zen gaztea unitz, Orduen, nola igendero jotzen zuten hemen, ni Maurizio zautut, Dioño Zarraga da, eta Maurizio Ñaite, gehiago, oino. Are jotzen zuen herrien soinue, uste Maurizio Gerratzun jotzen zuen denbora batez. Eta igendero nola izaten zen atxaldetan eta plazan soinue, gero plazako soinuak ditut onduan, ostature joan, herriko etxera, eta antxisten ziren mutilantzak. Eta jotzen zirenan mutilantza guziek. Orduen, lehenbiziko ikasten ziren mutilantzik errexenak. Orduen, igual 30 mutil gazte anaitzen ziren lehenbiziko mutilantzetan. Gero, karo, nonta gero eta zailago mutilantzak, orduen batzuk aten ziren handik lekutzen ziren, eta bestatzuk etortzen ziren berriz hobek izakitenak eta dantzatzen zuzten dantzi zailenak. Eta denboraketan holasik esten ziren dantzak. Etzen orain bezala, orain espalin bada mandezagun Mariano, edo Maurizio jau orain pixket utzi du, baina edo nik bagoke seme bat ere urere aide dantzara erakusten hauniz, eta badire beste zenbait ere. Eta espalin bada erakusten, norbait epatzen enpeinuet erakusteko, gaztein partetik ez dago lehenauko berotasun ure. Eta holaxe da pixket inderka, baina denboreketan bakotxa bera itentzen dantzarie. Eta uste dut gainera, oraingo dantzariek baute beti ez dakit lehenaukoen aizetasun edo lasaitasun edo ez dakit nola erran, hoi ere pixke bat falta ikusten dut. Eta uste dut ez zuten gaztek gainera hortan kulpiko darroik. Hoi jendea da, zer hain dunik, dantzariek izenatienak 40 edo 50 urte dutenak, eta dantzan badakitenak, gaur ez diren plazara agertzen. Mariano, hiluetan oite 14 urtekin, oino, hortxe aide dantzan plazan lehenbizikoa. Beti lehenbizikoa Mariano, beti lehenbizikoa. Gero, beste gauze bat ere badago, nik ez dakit Marianok zer egin dauten, baina ez dakit benturez enuen aipetu biharra ere, baina demokrazio hemen dugu, baina zuk ikusten duzu Mariano Santioetan haunitzaldiz, ez dakit batzuk badirela pentsatzautanak, hoi alkatia ez duk hau nire gustokoa edo zerbait. Orduen, badire batzuk boikot iteutenak. Bai, badire horak. Egie da, Egie da, bai. Eta haunitzaldiz, Elizondoko plazan Maurizio Maizeski ikusi zintu, igual mesa nausio ondoan, Santio egunean, 50, igual hiruetan hoi dantzari, gaur, igual 13 dantzari, 12 dantzari, eta biheramunian egunkerian kusiko izuan batzen duela, alkateari indiote boikot, hoi dantzariek. Hoi ez dut uste gauze txarrak uste dut. Nik uste dantzari betek bere nortasun edo erakustera atera behar duen, behatu gabe nor den agintari eta nor zer den. Eskualdune bere izetia erakustera plazan, deus ere beste behatu gabe. Egi da, Juan izen edo Pedro izen, alkate niri berdin zait. Egin behar da dantzatu, dantza guria da. Naiz kolore batekoak eta bertzekoak izan eta jendeak eta ideologiaetan ezberdinak, bada mutilantza dago, edo gure ohiturak eta gure euskera eta dago denen gainetik, eta behar dugu guria delakoz. Ez dugu begiratu behar bat hola pentsatzen duela, edo hola eta hala dela. Hori utzi behar dugu alde batera. Dena behar dugu, denak euskaldunak garen ezkeroz, eta herria maitu dugun ezkeroz, behar dugu gure gauzak zaindu, gure ohiturak, eta mutilantza gure kasuan, mutilantzan ere bai. Eta Javierrek egan duena egia da. Eta bazen hori alkate bat eta ezen denen gogokoa, eta badakizue, hemen Elizondon eta beste herrietan ere, meza nausi ondoan
Xantiotan, bestetan, egiten da mutil dantza bat. Ohorezko mutil dantza egiten da, eta urte hauetan, alkatia ezela bazuen gogokoa, bazak ze historio, eta boikot, eta ez zuten dantzatu. Nik bai, igual, esan dut. Juan izen edo Guk ez du alkatia indeko dantzatzen, guk dantzatzen du kultura delako, herrien Nik errango nuke alkateari boikota egitea berba da ez dela alkateari boikota egitea, baizik eta herriari boikota egitea. Hori, herriari boikota egitea, herriaren kaltetan da. Herriaren kaltetan. Bueno, baina beti errandezadan ere, hori Xantiotan eta Meza Nausi ondoko mutil dantza beti gutxi izan direla, arratxean bai. Bai, orduen izaten da gutxi, Bueno, orduan kanpoko herrieko eta arratxetan bai, 100 dantzari eta gehiago ere dantzatu izan dire. Baina Meza Nausi ondoko dantza hortan, ez beti gutxi izan dira. Baina orden oberizkoena. Hogeite bortz, eta bazuek ez duten nahi, gero, Ilunabarrian eta orden, eta sartzen dire, eta pixka berotuek eta orden sartzen dira. Eta ongi ezagitenak ere sartzen dire dantzan, eta baina eguerdien, egunez ez. Han dantzatzen dutena behar dute ongi jakin, eta, deferentea. Baina egia da, bai. Ez ginuke hortan bada utxik egin behar. Zen zein koloretakoa alkatea baldin beda ere, behar dugu hortan jarraitu. Mutil dantzak, gure ohiturak, eta guk mutil dantzak, eta beste batzuk beste dantzetan, berrizko dantzetin, eta beste batzuk beste dantzetin bakotxak berea, eta behar dugu hortan atxiki, behar dugu hortan lotu, eta iraun dezaten. Horretan nikoa. Jendeak pizka bat konturatu dezan, zuek izan dezuen, Meza Nagusiaren atzetik, egiten zela, mutil dantza, ohorezko mutil dantza. Berri zen, eta arratsaldean beste erromeri bezala egiten zen, pizka bat beste era batera, jende gehiago sartzen zen. Berri zen, eta begira, bastandik berri zera, zenbat kilometro daude, Alejandro esan dezala, berri zen, nola egiten zen, eta ikusiko duzue, era berdinera egiten zela Meza ondoren ohorezko dantza agintariei eta herriko jendeari eta arratsaldean beste jende guztia sartzen den dantza. Berri zen nire ikegandik entzun eta nik irtuan ikusita behitzat, Meza ostian autoridade bat izan bestia izan, gerra horien monarkia denporan bandera bat euken dantzarien bandera, harek ez dau politikarik agertzen. Harek kolor askotako bandera bada, uno ikustia deipie, bandera manetaleko. Da, banderie 1700 nian, egina. Da, goda denporan, zapa ez izan, 1700 bandera. Eta itzein mojak egin abordaua eta pixutzua gainera zen. Ha bandera, ikizio denporan, monarkian, Frankon denporan, zapaz izan orduako, Frankon irran plan zapaz izan. Baina, beti ibili izan da. Herriko txustularizek, beti ikidau lehendik, obligazio bat edo derrekorozko bat udaletxetik aginduta jaietan dantzari taldea eukea behar dula. Obligazio bezala. Obligazio model. Dantzariek, San Pedroetan, bateko koloreko bestekoak egon, hori sekula ez da berrezen galdu. Frankon denpoan hala egite zen. Aurretik ibai, ez da galdu sekula. San Pedro egunean Meza ostian, udaletxetik, dantzariek urtetzen dabe, ikurriñaren musikarakin urtetzen dabe. Da auture dedikatzia. Arko egiten dutze platzan da, ez egiten diezian, egiten dutzi dantzak. Gero dantzari dantzakin da, erregelak etortzen die. Nuzeri joa dago gainera, lehenengo makomi eta bida benien aurrezkulariari, alkatiai preguntototze da galdetotze, aber zein emakume atara. San Pedro egunean, eskondoa izan behar du. Hien bilan, Santa Isabelez, solterak izaten die. Alkatiak izintatzen du norretara, han jente artean. Enparantzan dago jente artean. Fulana, adataratzen duta Euskura, eta berdin atzeskura.
gero soka hornitzeko, handik aurreakoak, dantzaileak gero nahi duguna izaten da. Baina San Pedro egunean eskonduak. Hori goizean, Goizean. bezausten. Eta arratzaldean? Arratzaldean marre 8:30 inguruan, juten da autoridade bat. Berdin, bat edo beste, autoridade dalkati edo, teit dalkati edo dana da. Joaten da dantzaileekin berdin. Da, orduan ja, zelaner beste ambiente bat izaten da, orduan alkatiek ez da zerbetara itxu nahi dozuna. Baina egiten da berdin, iluntzien sortxerriek, iluntziko romeria hasi orduko, baredo berdin-berdine. Ja, ez da sartzen ingurutako herritako jentea? Nora? Arratzaldeko jantzan ez da sartzen Ez, ingurutako herriko jentea? herriko jendea. Oin, horre dantzari oin galdu egin da, baina herriko dantzari hori amaitu, da gero antolatzen, edo garaitik, edo jurretatik etotezen romerire jendie, etortezan, da goza poliki badalde. Etortezan, darek eurek antolatzen aurrezku bet, 8 minutu ikutatzen jurretarrak, diluntzien, romerire hasi orduko, aurrezku bitiak ordatzeako, txistula ean egon zanetik herrikoa, soka dantza egiteko. Da orduan, badoze. Da orduan, bier bada ruskulariek, han emakon bat neska mateuko ban, arizar relazio edo kontatu eukin nahi zen, guran, da, zerbitzaiak izateko, zerbitzen ibiltzen dienek mutilbizek neskia ataratzeko, aurrezko indabenari, juteakon galdetzera, edo preguntatzen, aber norratera, da batzu bat anitxatezan berak izentautakoa. Hanoko zan eskare bat, berak kontatu gure zebana. Edo hurrengoan esan gotzan, ez, ninduza, edo zila atarata. Baina, zarretan izatezan hori. Dalantxe berak eta izentutaban, emakon bide. Atzeskula haiek berdi. Eite banda, han zerbitzaia joete zien, pregunte, sokara, zein nahi dozu? Bueno, fulana, jazta. Hala izaten zien, erromeni gidan. Honi galdu indarmitetan, eite zan hori. Da anedota badauz, inkluso, alantxe relazioak, hasi eskondutako ape. Ni akordatzen mainari nio 15 urte. 80 urte dukazen emakume batek, Zaldiberti joan da biltzatera. Hori da, 15 urte bitxua, 20 urte. Zarosten, nongoa zarata, ni berrizterra, berrizuen nongoa, atzalitakoa. Atzalita bazer jen izena. Da, hine, Ambrosio semie, bai, kontxo. Aurrezkulari jona zana, Zaldiberren baten aurrezko emozten niriarek. Oseak orduan aurrezko emotia gradua gehiago konsideratzen zan emakume. Hore bat, emakumeen entzatu hore bat. Hore bat esatzen. Hine, aurrezko emozten niri, arek. Doinain eskapadak adabiz. Orduan ben bat, nonok inoz esateko nesetzez. Inoz orduan bezateko nesetzez. Bueno, neudakian ez dut sekuleko zi. Ointzuan bai, ointxe urtunetzia dantzan ez dakilako edo sueltuan ez dakilako. Alkateak izintaute urten gurez berrezen ointxe 8 bat urte. Urten nahi ez, da, urten gurez da azkenien bat voluntario berak urte zeban. Baina, rarue. Talde esan duzu eskondu egite birela, urte sanpere gunean. Bai. Baina eskonduak urtean barruen zen zite. Aldala urte barroan eskontakoak. Igual izango zean zein, zeitetik bizamiko ben. Eta? Bestiak barruen gurtien, edo? Bueno, barruen gurtien Besteak beste soka barruen. Soka barruen, bueno, bai. Bueno, gauze kurioso bat agor, berrizko banderan, zuen dantzari banderan, eta bastango eskudoetako kuadroetan, dana da kuadro. Gauze kurioso bat agor. Hemen durak ezagun 6 bandera dauz, anti-iglesia deritxunak ezaten dantzarienak. Da batzuek garaiko kuadradu da, liru lau kolore duzua. Iturretako uste kuadradu dela. Da, abadinoko eta berezko triangulo dira. Horretai bat zergatidan hori.
Arrasolako Arrazolan. bai, arrasolako kantzaka. Anteklesiako dantzari banderek ez da arrazolan. Bada. Abadinoko izango da. Arrasolako zauteukagu. Bai. Zei dauz, Bostuta biziko daigu. nik dakianak, gerediagak, zerak batzordiekan, asoziazio Durango aldien, egun baten pinten da dantzari egunen den Durango ezau, zaten, nio berak. Eta enbida dantzari dantzau zuen, ez dakienak ez teko parterik zetaran, zein izkartu. Da zei bandera, esaten dabe. Da ondie, azarre batzuek, herri batzuetan, berrizen, ayuntamenton ofiziala dago bat, eta beste talde bat da dantzarjena, iguala atara eta dekona. Da inozu handie bi, igualak. Baina zei. Da horre die, maineri izurtza iurrita, abadino, garaike berriz, zei. Da horrenako duen talde arrazola, igur izango da, abadino. Ez tegin, guk gertukagu. Gero arrezke oin berroi urte, maila bine matara zeben. Entzeben euren bandera. Dorra honzin Gerediako batzordietan ez da baide batzuk ez egan berroi urtuk ez da bala baliota. Nik balio danak, ofizialdu enbidala. Ofizialdu euskero bat, oin berroi urtuk balio du. Baina, lego bandera zarrak zei dauz, oin. Galdu india. Zarrena gaur konserbatzen dana, mainerikoa da. 1808koa. Eta berezen 1808koa, baina gudaren poan desapa ez izan. Garaiko hori eta zarrena? Garaiko 1808 gerotxoakoa be. Bai. Da, maineriko dantzarei batzuek jaialdi bat osanin Zaldibarren, Gaberdian ikusen ikun 17 urte inguruko mutilek, dantzari egun izan zan baten, tatarraz banderia eta zatik ebak, 1808ko banderia, Da, abandonatu eta zatik eta apurtuta eta gero horrego jonintzen egin mainari izan alkatia hola atola ikusio. Da, pena mosten, zanutzen, pena mosta. Zergatik ez dozu egin beste bat, horrek, gaztio bebalitak egin da hori, konservatu. Hola zedek egin da hori. Erun Donostire, topautela berdin txamarra, eta erun muestrara, lehenko zaharra, 1808 eta oin berri edeko egin de, ebalitak egin dantzari. Eta bestia da handepe. Soka dantzaz lehen ari izan gara mintzatzen, eta bastango soka dantzaz zer erranen zakzute. Bai, hemen zen daude, badakite ongi aski, Nola noiz egiten zen eta nola egiten zen, ze emakume atatzen ziren eta... Bai, horiek, hemengo historia, hiruok badakite Hortarako gizonkiek bereziek eta emakumeak ere bereziek. Hoi egiten zen besta baino lasterrago, besta berri egune, berezi egiten zen korpus egune. Orduen egiten ziren danboli nausiek, damoin nausiek ezten dugu. Bi mutil erdi behizten ziren. Eta gero bi mutilek bertzen zuten bi lagunak. Danbolin etxekoan dugu, damoin etxekoan dugu. Eta gero horiek oktaba egune, beste berri ondoko zortzie. Orduen ateratzen zuzten dantzak, orduko prestatzen zuzten pixka bat, egiten zuzten bi neska beren lagunekin deitzen zirenak damuin etxeko Andreak, eta damuin etxeko Andre lagunek, lagun neska, eta horiek ateratzen zuten lehenbiziko dantza oktabe egunean. Eta gero herriko bestak, San Juanak ditugu, eta orduen mezan hausi onduan, han plazan egiten zuten beren dantza agerketa. Eta lehenbiziko mutilek egiten zuten mutil dantza, lehenbiziko mutil dantza, bilantziko deitzen dugu, noi? Eta gero atxaldean erakusten zuten soka dantza. Orduen parte hartzen zuten hemengo
hemengo gisean ere Gipuzkoan eta uste dut berdin badiren, iten zuten beren dantza neskak eta mutilek. Orden horrek bazituen lau parte horrek, lehenbizioek iten zen zortziko bat, deitzen dena, mutil utzek, orden damuin nausi lagunoiek, lau horietak bide, izaten ziren danboli nausi edo damuin nausien lagune, goiek ateratzen zuten neskatxak dantzara, eta berak ziren zortziko bat dantzatzen, eizirelaik. Eta bigarrena iten zuten agurbet, jende guziean, hirugarrena... Agur hori, haunitz urtetz? Ez, haunitz urtean den antzera, beste musike batekin, Maurizio badazke ongi, eta orden txapela eginta dena, gero zubi betzuk eginez, hemen usteut Gipuzkoaldean berdin, egiten diren zubi betzuk nola, oi? Zertrako ziren zubiak? Bueno, zubi horiek nik... Antzinako denporatan? Bueno, zubi horiek nik irakurri dutenez, usteut izaten ziren ikusteko nor ziren dantzan nahi zirenak. Orduen, man dezagun, zubi horitean, nik irakurri dutenez, leproso edo gai zerbait, edo agotiak denboreketan bazirenak barraietuek ez alde guzietan. Bueno, orduen horiek alde ginez zentuzten handik dantzanan zubi horitean, usteko. Nik irakurrutenez hoi izaten zen horren misionia, zubi horrek. Eta gero, zubi horren ondotik, hasten zen sokadantza, 5x8ko konpasean, eta gero horren ondotik, iten zen beste sokabantza bat, 2x4, pausu diferentekin, eta holaxe gero, izaten zen beste bi botillero deitzen zirenak, botilekin eta ardua partitzeko, ere izaten ziren, eta gero sokadantza hori egintu onduan, iten zuten beren ardua partitzea denei, eta sokadantza holaxe bukatu edo akitzen zuten. Azken gotago egiteko txistu beriak. Neskek zer dantza egiten Horai, zuten? Maurizio, erran zake baino zarrek gehiago. Errandu. Neskek dantzan egiten zuten sokadantzan? Bai. Sokadantza bai. Neska mutilak. Neska mutilek bai. Mutilak zen lau da muy... Horre, zapi edo pañueloekin... Bai. Ez eskukin ez pañueloekin. Eta zuk erran duzuna, garai batetan apezak eta erizak debekatu zituela dantzak eta mutil dantzak eta ez otezen pixka bat mutilek eta neskak pañuelorik gabe igual behar bada eskutik heldu eta horreko zerbait horren kontra zegoelarik eleiza edo? Ez dut uste. Bueno, orden sober estubi. Ez dakigu hori. Gero bertze gauzen damuin hausitea, damuin etxokan horren afera, nola San Juan egunekin neskatek ematen zuen afaria. Arizkunen, amaiurren eta erratzen. Nire askotan nibide afari dietan. Hori etxokan dirak zuen obligazioen neskak. Nibide naiz, kargu hortan. Eta nire urbileko neskak bideatu nun. Damoni nausiak atatzen zuten neskak etxeko Andrea. Bai, egin zuten Damoni etxeko Andrea. Damoni etxeko Andreak ematen zuten afari. Gaur batek eta bihar bestek. Maiorromoa bezala. Bai. Damoni nausi horiek esaten ziren dantzari trebenak edo dantzari horrenak. Bueno, erko enkargatu. Izendatu iten zuzten ja horiek. Ez zuten edozeinak. Hoi, bestaberri egunekin, iten zen batzarre bat, eta orduen nire denboran ez hainbeste, baina Maurizioin denboran hau iten zen gehiago. Zeratik gero galdu zen ja pixka bat hoi. Orden bestaberri egunean, batzarre bat, herri guzie bilduikan, eta damuin hausiek, horiek, han nombratzen ziren, orden bat, han izendatzen ziren. Bat iten zuen herriko alkateak usteot eta bertzia usteot sistulari egiten zen, Maurizio, ez dala? Baitere, hori ere bai. Eta holaxe egiten zen, gero horiek egiten zuzten beren damuin etxeko Andreak, eta
beren damuin nausi lagunek, eta damuin etxeko Andre egiten zuzten beren damuin etxeko Andre lagunek. Damuin etxeko Andrea ez zen emaztea, ez. Emaztea? Ez. Neskatxa bat. Bere gautatzen zuten. Hane, eskondurik etzen egiten, gazte. Izen hori erabiltzen zuten. Izen hori erabiltzen baina ez zen ezkondu, ez zen neskatxa bat. Bueno, zer, hori ez dago zuen zer esateko, hemen nari gara. Zugarramurdiko pogatako zikiro jateetan dantzatzen zen? Ez dakit, ez dut uste, nik ez dakit. Lehenagoko ze zikiro jate hori? Oin, 5 urte, 10 urte, 20 urte. Ez, dantzatu ez deniten, zikiro jatetan Ian bakarrik, Ian eta Mozkortu, zutenak, Gero dantzak. Gero bai. Zikiro inerrekin edan polekin. Eta erran dezagun, zikiro jate hori noiztik datorren, ez da denbora asko, heldu dela zikiro jate hori, zeratik, zikiro jateak hasi zirenean Zugarramurdin, eta batek eta Argentinatik etorritako batek eta hori hasi zuen ohitura hori. Argentinan bezala iten zuten eta hori Arkumia edo Bildotxa edo erre, nola, eta gisa hartan egiten zuten gero Zugarramurdin. Eta egiten dute, lagu egiten dute sua, brasak bazen dute, eta gero haragi puskak eta makil batzuetan hola xutik, hola inguruan jartzen dute eta brasa horietan egiten dute erre. Eta hori bat dute hola vuelta, eta bueno, egiten dute erre, badute, bere teknika ere badu horrek, Eta Zugarramurdin hasi ziren zikiro jatea da. Zer da zikiro? Bihar bada, ez duzue jakinen zikiro zer den. Zikiroa da aharia, karnero, baino zikiretue. Zikiretue, kastrau, zikiretue, kapau. Zikiretue da, eta hori da zikiroa, hortik daktorren. Eta orai zikiroa edatu deia leku, baita ere Euskal Herriaren gaindi ere bada orai ohitura hori. Zugarramurditik atera zen zikiro, lehenik Argentinatik etorria Zugarramurdire, eta ora Zugarramurdikoak hasi ziren fama hundia du Zugarramurdiko zikiro jateak. Eta etortzen dire Euskal Herri osotik. Berriro, izenaka hemen? Bai. Hoi eta ni, basaudin. Eta hango bazkaria bakizu zen, hoi zen zikiro. Zikiro, bai. Horai Euskal Herri musika edatu da. Ona bai. Berriz etorriko nizeke, ara jatara. Atzina, zer egin zane, hori dantzak esan duzu egitezala esaturten, gero arrastar lehen da, izango beste dantzarik, horreki dantzak eta berri zen dantzari dantzara, denpo guztinoa da? Lehenago ziren, eta bastango folklorean, Fandangoa, harinari, jota eta salda Euskal Herri guztietan bezala, baina orai arte, duela, noiz hasi, duela 40 urte eta gerra ondoan ere, jarraik izan zuen, lehenagoko moda xarrean, lehenagoko iturean jarratzen zuen, dena dantza laxoan, dantza loturik ezen herri txikietan. Elizondon bazen lehenago dantza lotu beti izan da, ni gutxikietako denboran bai. Baina beste herrietan, Arizkun, Errazuazpilkueta, Amaiur eta herritogietan, horiek atxiki zeute eta hori lehenagoko ohitura xaharrak eta lehenago dantza laxoan, bastango dantza, esan dugun bezala, mutilantza, xokadantza, zortzikoak, jota, gero porosalda, harin porosalda, gero beste dantza bat ere gaite esaten dugune, eta ingurutxo bezala, ingurutxo bat izuen nola den, hortan, gisa hortan ere dantzatzen da, eta guk deitzen diogu gaite horreri. Eta horiek guztiek erabiltzen ziren bastango herri txikietan, herri guztietan. Eta iraundu orai arte, baina lehenagoko demoretan, hori bakarrik dantzatzen zen, hori bastango folklorea, utxutza. Eta, jota eta porosalda Euskal Herri guztietan dantzatzen diren bezala, baina iraundu orai arte bastango dantzak, bastango egiazko dantzak. Eta hola iraundute beste lekutan ere, eta Nafarroan ere badira dantza berexiak eta leku haunitzetan. Hor duzu, Otxagabian baute bere dantzak, Lesakarrak badute bere dantza, Zubibenkoa. Eta Lizarrakoak, Esteliakoak badute, eta Larraindantza, eta Luzaidekoak baditu bere dantza, eta Nafarroa aberatsa da dantzetan, eta bakotxak beria. Bizkaian ere berdin, badute Iurretakoak eta Berrizkoak eta dena bakotxak beria badu, eta han ere berdin, baina hori Nafarroan bada mota haunitzetako dantzak, eta ez dire denak berdin.
Mutildantza da dantza beresi bat, da, ez da beste dantzak bezala. Izanak adierazten duen bezala, mutilen dantza da, eta mutilantzan ezin daitezke neskak sartu. Denak bakarrik mutilak dire, dantzatzen dutenak. Eta erritmoa eta musikain itxura, da beste aldean, iparraldean ere bada berdintzu. Hori xuberotar eta baxenabatar eta erritmo hori. Baina dantza hortan, bada ez berdintasuna, dantzatzeko pausuak eta urratsak eta dire diferentiak, baina alderdi hartako zera itxura dauke, itxure. Eta lesakakoak dira beste itxure bateko dantzak. Eta hemen bakotxak beria. Beti ere, oaindikan, oino edo ondino, zango dugu, bizkaitarrak izan duten bezala, irauten dute gure dantzak. Eta hemen txen daude, 3 jaunok, eta ok egin duten lanengatik irauten du. Irauten du, eta segitiko du hola beti. Zuku eskakin jotzate, antzerakuek edo. Bai, ze zer ikusi ete daukie, nik ez dakit horretaz zer ez dakit. Ze zer ikusi ete daukie esaten dago, berrixaldien, daiten dien arragelak, ez da? Edo eta gaur bortziki aldean, eta egiten diren mutilak, eta horrek ze itxura baten baduki antzeko tasunen bat edo... Baina baduki... Bueno, nik hori zigurizin bat aipatu gitxiko da beran, ez? Bai. Berrizko erreglak obrezkoa eta sokadantzaren arteko, estruktura bardine, ez? Estruktura bardine. Aurrezkulari bat eta atzeskulari bat, eta baztanen damori nausiak. Aurrena eta atzena. Eta nausien laguntzaileak, behigarna eta atzen aurrekoa berri zen berdin neskak eta atzeko eta estruktura bardin. Ez berrizko aurrezkoa, Durango aldeko aurrezkoa, eta bastango sokadantzaren artekoa, baita ingurutxoak eta Gipuzkoako gizon dantza eta horretan, dantza bat Euskal Herri osoan dago, inguru horretan estruktura bardineko dantza. Hala orain, hau ez da hela gure herri etorri, Bai. Gure dantzako gu bezala ez ditu joko, uneketan bezala. Alala guk ere horrenak ez, Abakotxa beria. Abakotxa beria, oi. Bueno, hori, Javierrek erranen du, edo esango du, nola zer itxura daukaten bastango dantzak eta luzaidekoak eta hori, badaukaten zerbait ere itxura berdina. Erritmoan badute berdina, Bueno, hola, pixka bat berdintxuak, erritmoan, ez dantzatzeko moduan ez. Baitere, zerbaitere bat dute... Bueno, izenak berdintxu eta uzkete, Eta ritmoan ere, mandazagun, han ere bada, bertzaldean badire musikoa. Xumika, musikoa. Eta analizetuz pixka bat, berdintxuet dire. Berdintxu, hor dit da. Berdintxuet dire, karo, musikoa desberdine da pixka bat, baina... Erritmoa berdintxu, Baina, mandezagun musikoa, gure musikoa, bastango musikoa, eta bertzaldeko musikoa... Denbora beretsu. Eta hauniz gauzetan baute antza hundie. Antza hundie, bai. Eta usteut gainera denbora beretsuen akitzen diren, ez dute bukatzeko denboran, ez dute igual minuto baten diferentziek izan. Bastango dantzak, un promedio berdaz deitzen dena, 9 minuto. Dantza bakotxak, Hoi kalkuletu du. Kronometro bezala bat beda. Erritmoa dena dute batien, tanka, ting-tang, dena erritmoa da. Oie baituzte berdin, gu bezala izen berekin gainera, xoxoainek, eta baituzte ainoar tipia, ainar handiere baute, musikoa, Zazpi hauziek, gu zazpi salto hortan du, zazpi hauziek, gauza bera da. Horai, Javierrek eranen du, eta bastango mutilantzen izenak, hasi lehenbizitik. Baitugu 16 mutilantzan, eta bere denek badute bakotxak bere izena, oso interesgarria da hori. Bueno, hasi zain badire gogora, lehenbizikoik badaga agurra bat. Haunitz urtez, deitzen dena. Txapelekin egiten. Txapelekin itzuli bat. Txapela jarri, azten da dantzan. Gero, heldude bilantzikoa, eta
3 puntukoa lehenik, gero bilantzikoa, gero hor da xoriarena, bera aldaikatakin, xoxoarena, biligarroarena, hori dena xorien soinen antzera. Xorien izenak. Baituzte beren aldaketak, gainera, 5 puntutei behiti berriz heldu dire. Ainar txipi edo ainar xumia, bertzaldean ere badago ainar txipi, hemen guk ainar xumia hartan duen bezala, iparraldean bada ainar txipi. Gero bada, beste bat, xerri begi. Gero, hor dire... Xerri begi zergin zorria. Bai. Eta aino arraundi, bai. Aino arraundi, gero heldu dire ardoarena, musikoa, teilarin, gero badire beste 3 dantza batean egiten direnak ere bilantziko txiki, zahar dantza eta mando zaharrarena, gero 7 jauzie, 7 jauzi badire, 2 7 jauzi, bat galdu zagoen aspaldio, baina guk orai berriz berritu dugu, 7 jauzi zarra. Eta, uste, gero 8koa, horiek dantza ateratzeko eta soka dantzain ateratzeko dagoenak, eta uste, ez da bakarren bat utzuten, horiek dire, hango bastango... Eta bastanen bakarrik dantza zen. 16 mutil dantza bat. Bastanen bakarrik. Iduriot edenak, behire daunak ikusten nahi denek, hau beti batuk, baina hasi ikasten. Ez dire berdina. Hasi ikasten, gero hor dire. Zenbat zuten, dena berdina, ez, dena. Soinu ere desberdina. Ez dago bat zaulitasunmeten dantza, bakarrik dago buruen eta konzentrazioen ongi gambartan. Behan nahi eta beti bere izan, urtero jendea ikusten izaizten da. Bai ala ez. Bai, beti ere. Beti jarra egitzen da. Eta, irauten dute, eta herri guztietan, gehien txuenat badakite mutil dantza. Bat bederen. Txisture gaztek heldu dire. Bai. Bat unena errendu da. Bai. Badire honizek, nik badazkit, bai, 15 mutil dantzak denak badazkit, eta hauek erakutsiak. Baina badire beste batzuk bizpairu bakarrik dakitenak, eta ora, eta beste batzuk 6, 8, 15 dakitenak orai badire, asko badira, uniz badire, ja 15 eta dakitenak orai gazteak eta ari dira hori ikasketak egiten, eta nik uste dut eta mutilantzak iraunen duela. Zerati badire ja landare berriak, eta hortan hasi direnak, eta txistulari gazteak, eta badute zaletasuna, eta nik uste dut iraunen dela gu, bagoaz, baina gure ondotik ere heldu dira. Nik uste dut etorkizuna ere ona dela etorkizuna. Uste dugu, ez bada makurtzen, ere ikusi behar. Hare galdera bat txiko dago. Bai. Esan bizu txistu joten akibida ba, dantzan egiteko. Bai. Txistulari hona izateko bai, dantzaria behar du. Esango dute. Danean. 15 mutilantzak behar dute jakin. Bai, eta jo eta dantzatu. Bakarretan zenbat aldiz eta Maurizio guri erakustenan Elizondora tortzen dela beste herrietara. Bera txistu jo eta denbora berian dantzatu. Tien, dantzatu. Eta bere txistua jotzen eta dantzatzen. Zenbat aldiz. Zenean izan da, Gainera dantzariari puntuak egiten ahal.